Aldun nagusi Jose Luis Bilbaok Bizkaia Kirola Sariak 2012 eman dizkie Foru Jauregian honako pertsona eta erakunde hauei: Bidezabal Atletismo Taldea, Askorri Ikastetxea Gurasoen Elkarte Kooperatiba, Bizkaiko Urazpiko Jardueren Federazioa, Jorge Dueñas, Txaro de Larrinaga eta Julian Larrea, Marciano Vázquez, Basauriko Kirolaren Udal Erakundea eta Bake Fundazioa. Sarion bidez, gure lurralde historikoan jarduera fisikoa eta kirola sustatu eta bultzatzen nabarmendu diren pertsonak eta kirol erakundeak aintzatesten ditu Bizkaiko Foru Aldundiak. Aldun nagusi Jose Luis Bilbao azpimarratu du kirola zein garrantzitsua den bai pertsonak esteko, bai gizarte osoarentzako balio positiboak sustatzeko. Adierazi du kirolak hainbat balio transmititzen dituela: lankidetza, elkartasuna eta hobekuntza pertsonala. Eta esan du balio horiek inoiz baino beharrezkoak direla oraingo krisi garaiotan. Saridun guzti-guztiak zoriondu ondoren, Bizkaiko Aldun Nagusiak nabarmendu du zer lan desinteresatu egiten duten.